Eskoriatzatik Elgetarako bidea hartu dugu eta hementxe Ziara eta biok Elgetan gaude, izan ere herriko jaiak hasteko gertu dira herritarrak, berehala jantziko dituzte herriko bazter guztiak kolorez. Mozorro jaitsirarekin emango diote hasiera jaiei eta ikusiko duzue herri honetan irudimenak ez du mugarik. Joan egingo gara, Ba, ikusten duzue fantasia da urten herriko jaiak hasteko herritarrek hautatu duten gaia, eta hementxe gaude fantasia bete-betean ekarri duen kuadrillako kide batekin, zer moduz? Bai, betikoa, bai, hemen dana ematen, algarako gauguneetan, bai. Bueno, ikusten dut hemen argiak ekarri dituzuela, horrelako buru handi batzuk, nortzu zarete zuek hemen Elgetako jaietan? Nortzu? Ba, ez gara personajes, ez bakarri fantasia, bakotxa egin dago ere historia, historia hartia eta hola pizkatola fantasia, baina beste da gara personajeak eta zer, Bueno, ikusten dut hemen Mexikotik etorritakoa bezala ere bazarela zu pixka bat, zure fantasia guztiak soinean jantzu dituzu, zein da zure fantasia handiena hemen Elgetako jaieta? Ba, deno parte hartzia eta deno disfrutatzia, hori da, parte hartzen baduzu hemen jaizetan eta gero asko sobeto pasatzen da, eta hori da, hori da. Nahiko lan izango duzu fantasia guzti honekin herriko kale bazter guztiak kolorez janzteko? Ba, bai, beldurra zan, panundi pasatzen edo egal egurik ez eta dengo erosia traba, gauza askokin, baina ondo, ondo. Zalantza txiki bat badaukat, zuen fantasia norartzeko, noraino heltzen da? Ba, zeraino. Hombre, karo. Bai. Bueno, argi dago gaurkoan hemen Elgeta goian zuen fantasia goia ikutzen badagoela, Ferixa nagusiko jaiak badatoz, gozatu, baina lain horik ez ukitu fantasia horrekin, Ez, gainera gero eta gehiago partatzen dago jendia eta. Oso gustora hazi jaiak, gozatu.
ipotxak edo zer? Zer zatu? 7 ipotxak edo zenbat zarie? Zenbat, gu... 10 bat edo. 10 bat. Kuadrilan, familixan? Guadia, beti guadia. Aurtengo gaia da fantasia. Ipotxak nun sartzen dira fantasia hortan? Hoxe ez ditu zani, neupe aspatien ez da dino hola paro... A ver, explico eso, ez dakit, Zuretzat, nola erabaki dozue mozorro hau jastie? Nik mozorro bat duiat, igual, berroi bat urte, igual, jazten berroi bat urte. Lehen ikusten itxata bai da, nik hilarte betzatzen, jantzikot da aurrera. Ados ba, eskerrik asko. Aldatu mikrue. Hori haztu? Bueno, de repasar a charanga. Oiane, alkate. Eldunak azkenean, elgetako gaixak. Datozen lau egunetan, gozatzeko ekintza asko ibiko ditugu. Beraz, aprobetxau, jolastu, dantzanen, barrez lehertu, eta ondo pasatzeko. Guazen sortzera ganon artean, giro, arega doa. Jai hauek, ez irateke posible izango, pertsona askoren ahalegin eta dedikazioaren gabe. Eskerrak eman nahi dizkiot, jai bat ordean pareta etu duzuen guztioi. Batez behar gazte asanbladai. Eskerrik asko. Ezker berezizak bai, gaietan lan egingo duzuen voluntarizio danei. Eta nola ez, gure kaleak hainondo apaindu duzuen hoi. Zuen denbora eta energia ezinbestekoa da jai hauek aurrera ateratzeko. Eskerrik asko esan bai. Hala eta ben, ospatzen gabezen bitxartian, ezin dugu ahaztu bakearen eta justiziaren garrantzian munduan. Elgetak ondo daki, errepresioa eta beldurra zer diren. Gure historia hurbilean, herriaren ahotsa isilarazi eta injustizia nagusitu zen. Esperientzia horrek, egiaren, erreparazioaren eta justiziaren alde borrokatzearen garrantzia erakutsi zigun. Horregatik, ezin gara isilik geratu gaur egun Gaza suntziten horien genozidoren aurrean. Hemendik gure elkartasuna adierazi nahi dugu Palestinari. Bukatzeko, eskerra bai amantagak talde feministai. Jaietako eraso matxisten aurrean protokoloa sortzen idozuen aldegina ditxik. Hoi, jaietako protokoloan inguruan argibide mot batzuk emango izkizuet. Importantea dira ez eta. Dakizunez aurten jaietako protokoloa sortu da. Inork eraso bat ikusi edo jaso badu, jo ezazue txosnako edo tabernetako langileen gana.
beraiek badakite zer egin. Bestela, agibideak kalean zehar izango dituzue. Ez izan konplize, ez dugu inolako erasurik onartuko. Besterik gabe, goza dezagun une bakoitzaz, programatutako jarduera bakoitzaz. Egun hauek, Elgetaren onena islatu desatela. Gure tradizioa, gure batasuna eta gure jai espiritua. Gora Elgetako jaixeak! Bueno, eta hoi, lehalua dakau alkate txikisa. Ezagutzen dozue? Hala, hala. Bueno, txalo berra, mesele, Leiane, bai egi. Kaixo guztioi, zer ilusio handia da gaur hemen egotea, zuekin. Gure herriko jaiak hasteko. Hori handia da alkate txikia izatea. Elgetako jaiak ondo pasatzeko dira. Horretarako garrantzitsua da elkarrekin errespetuz jokatzea. Gozatu dezagun bakean eta elkar lagunuz, jai zoragarri hauetan. Egin dezagun barre, oihu eta jola zirribarre batekin. Gora Elgetako jaixa! Oiane, nik daukot alkate txikinakin kortia prest. Leiane, ezta? Bai. Leiane, hementxe alkate txiki izango zara erresponsibilitatea handia, jaiak hasi dira Elgetan. Bai, hasia. Zer modu zaude? Ondo. Pixkat urduri hasieran, baina ondo. Baina posik ere bai, ezta? Bai, posik bai. Oso posik. Bueno, Leiane, jai egun hauetan, zen izango da, izango duzun hemen ardura Elgetan. Errespetuz jokatzea eta ez egotea erasorik eta holan. Ez dakinik Debagoienean badagoen herriko jairik horren koloretsua mozorrotuta azten denik. Eta zure mozorroan ondago? Ni alkatea nahi. Bale. Zu alkatea eta hementxe alkate makilatan. Bai. Bueno, alkatezaren aldetik nola ikusi dituzu hemen dauden mozorroak? Oso politxak, originalak eta oso ondo. Oso ondo egin da. Bueno, Leiane, ez dut uste, astindu gehiagimen behar izango duzunik makila honekin Elgetarrak zintzoak dira eta ez da? Bai. Oso. Bueno, Leiane, lana bai, gozatu ere bai, 1, 2, 3 gora Elgetako jaia. Gora Elgeta! 1, 2, 3! Gora Elgeta!
Esan, Oiane. Bueno, konta pixkat, zein da zuen mozorroa? Zertaz mozorrotu zare? Bueno, azkenean pentsatzen mozorroa eta azkenean zerbezena junga eta hain karrozia eta hori. Aurtengo gaia da fantasia. Non sartzen da fantasian gara gartua? Bueno, azkenean ikustia zerbeza batzuk hitz egiten bastante fantasia da. Eta batzun da baino gehiago gustauko gake. Zenbateko osatzen duzu zerbeza kaja hau, zenbat lagun zazte? 8 bat lagunga. Batzu faltaia zelanian dare, baina 8. Ondo. Eta zein izen da prozesua, nola eraiki dozu karrozata dana? Lehenengo hasina pentsatzen eta bastante justu ibiliga denporaz, 2 egunetan indo hau, eta hori hasieran jane gurrak lotzen eta lo que surja. Zein izango zauki dela desfiletik mozorro honena, zuena da? Bueno, nik ez noan pentsauko, seguri azkena ez da fantasia, baina horre batzuk mitologia zen mozorrotu dira, eta horrek uste merezi dira irabaztia. Ondo. Mil esker. Zuei. Agur. Irudimenak argi dago, Elgetan ez duela mugarik, zuen fantasia noraino heltzen da. Barre, algaraka behintza bazabiltzat. Kontatu. Toperaino. Eider, etorri! Hortxe lagunak orain bildurtu dira, baina kontatu iguzue zuen fantasia gaurkoan zein den. Unikornio. Bai? Adar bakarrak dituzue zuen gustuko. Bai. Zergatik? Oso politxa dielako, koloretsuak. Eta hemen goian daukan adarrak miraririk egiten du. Igual bai. Bai? Elgetako Ferixa Nagusiko jai honetan zein mirari egingo du? Ondo pasatzea. Ondo pasatzea? Bai. Eta zure lagunak hortxe atzean daude lotxatuta, baina hauek ere ongi pasatzen. Bai. Pixka bat lotxaraz egingo ditugu eta 1, 2 eta 3 beraiek ere atera egingo ditugu, hementxe daude eta lotxatuta. Lotxatuta ero ez, festa giroa nagusi da, eta bagoaz gu herritar gehiagoren gana. Eskerrik asko! Eskerrik asko!
beste kuadrilla batekin gazemen, eta kontau, zertazta zuen mozorroa? Euskal mitologia. Eta uste dozue zuen mozorroak badaukela irabazteko aukeraik edo? Da gutxien importa dauzkuna. Da, importantiena itzen ondo pasau duela eta gaur ondo pasatzea, bai. Ze, familian, kuadrillan? Bueno, lagunak, Elgetako lagunak, bai. Ondo, ikusten dutenagatik mozorro oso txukunak, Zein izen da prozesu hau sortzeko? Eskerrik asko, bueno, Lucia, beitu. Aldo buena indo. Oso ondo, a ver. Kaixo. Vale. Zuetakoren batek? Kontau, zertaz datza zuen mozorroa? Zein izen da ideia edo? Euskal mitologia da. Garaia dian lamiak, hau da, ikusten duzu bezala, garaiga hartako emakume bat, marirekin egontzea, basajaun antzeko zerbait, zuetza? Tartalo! Aupa, zu tartalo, ez da? Bai. Mozorro hau, aina ondixez zuekin dozue? Bai, guk egin dugu. Eta taldien dano batera? Bai. Eta nun elkartzen zarete lan prestatzko dana? Lokaltxo bat dakauna eta hortze ibiltzen gara, hilabete bat baino gehiago hor lan eta lan. Oso ondo, eskerrik asko. Bai. Esan dizuet herritar gehiagoren gana gerturatuko nintzela eta hementxe lagun berriak egin ditut, Elgetako plazan, nortzu zarete zuek? Uxue eta... Nerea. Uxue eta Nerea, baina ez dakit Elgetanik horrelako belarriak nondi datozen? Elfoz mozorrotu ga. Elfoz izan ere, kolorez eta mozorroz hasi behar dira Elgetan, fundamentuz azteko jaiak, ez da? Bai, fantasia zan gaixa eta... Zuek eman zenuten fantasiaren aldeko botua. Bai. Eta zergatik? Bueno, koloretsuena pentsau jakun da. Fantasia, zabala delako, anitza delako, dena duelako leku, eta norberak badaukalako bere fantasia, ez da? Baitxa, bai. Nik galdetuko banizuek ez zuei zein den zuen fantasia handiena? Elfo izatea. Bueno, orduan zuek bete duzue zuen fantasia handi hori. Bai, listo. Bueno, bikote, hementxe atzean lagunak ere zain daukazue, haiei hasiera zer moduzkoa izan da? Oso ona, ambiente politxa dago eta izan da jenazko mozorroki. Txaranga ere bai, eta nola ez jaietan dantza egin behar da, kantuan egin behar da, topa ere bai, bat bita irurok txaranga doinuan topa Elgetako jaien omenez? Topa. Gora Elgetako jaia! Gora!
Bueno, bikote, zeintzuk diezuen mozorroek, kontau? Danetik apur bat. Batez be filmetako pertsonaiak? Bai, eta fantasia. Eta justo zure mozorroa, holan trajiaz eta dotore, zein da? Filmeko zuzendari xana. Ah, ze ondo. Eta zuria? Anbotoko Marina. Ze ondo. Eta ze modu zabitze pasetan, desfile urten dozue? Bai, ondo. Zenbateko taldie daukotzue, zuek bixo bakarrik edo jende geixokin? Jende geixau. Familia, lagunek? Lagunak. Ba, ze ondo. Uste dozu irabasteko aukeraik badukotzuela? Ez dakit. Igual. Eta bestela, zuek ez bazu irabazten nork irabaziko dau? Lehengo urteko irabazliek. Zeintzuk di horrek? Aurten doiazenak playero estiluan. Onak, horreik. Oso ondo ba, eskerrik asko bixoi. Bueno, hementxe beste bi lagunekin egin ditu topo, baina jakin minez nago nortzu diren eta beraien burua aurkezteko gogotsu ere banago. Kaixo bikote, nortzu zarete? Gu eguzkia eta ilargia. Eguzkia eta ilargia, eta gaurkoan zerutik jaitsi zarete, Elgetan lur hartu duzu, Bai, hortara etorri gara gaur. Baina eguzkia eta ilargia ez dira bakarrik etorri Elgetako jaietara, kuadrian etorri zarete, nortzu gehiago ekarri dituzue? Gaur euskal mitologiako kuadrilla guztia ekarri dugu gurekin. Euskal mitologia ere badailako fantasia honen parte, ez da? Bai, klaro, zelan, Ikusi dugu Elgetan fantasia pila badaudela eta galdera badaukazuentzako, zein da zuen fantasia? Eguna eta gauak bat itzen daben lekuan elkartzea danok. Egunak eta gauak bat egiten dituen lekuan elkartzea, ez dakit hori erraza dan, Guk lortuko. Zuek lortuko duzue? Ziur bai. Badaukazu zuek orduan erronka makala hemen Elgetako Ferixa nagusiko jai hauetan. Ilargi anderea, Eguzki anderea, eskerrik asko, eta ia erronka lortzen duzuen, ondo pasa. Berdin. Guaponoak kalera, zure begiradaz jantzia, lotxatik kolorea, ta izerdiaren gazia, argitara sugandeinak bezala entzatera. Ziur txiki geratuko zaigula dena. Itxuzatoz nigana, ibegiak ez dalita, ikustezaket soilik, zure edertasuna zatika. Maleta hartu, etxea ustu, playlist bat egin didazu. Argazkizar bat ikusi eta urrundik entzuten zait. Elkarri begira, lau begi eder dira. Elkarri begira, lau begi eder dira. Jaio nintzen mundu ezaguna, jada ez da existitzen. Euskadin rock and rollak, ez du inoiz dirurik emanen. Aurpegi berriak behar dugut, lur berria oinazpia, hauts
zaldatzen ezer baina ez zaldatzen ezer zen aldatzen da hemen zen aldatzen da hemen triste da isila baina nire burua garrasika begietan kea baina aurpegia malkoz ez da lia barna sartu dut, barrua ustu dut bizitza eman didazu ikusitako guztia haztu urrundik entzuten zaitu elkarri begira lau begi eder dira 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 Da honean dale, ez da honen bale entretenitzen gera birote balde frenorik gabe, talda pandera Lagunok hementxe beste lagun berri bat egin dugu, Ziarak eta biok, fantasia honetan murgilduta, bera fantasia hutsa da, ez da Ziara? Guztiz. Eta gu bidaian joateko gogotsu gaude, nora goaz bidaian? Benidorm. Benidorreraino bialdu gaitu Ziara, Benidorrenero jairen bat egongo da gu kontatzeko bertatik, ez da? Nik uste baiet. Eta seguro, debago jendarren bat edo beste aurkituko dugula bertan. Bai. Bueno, eskerrik asko, zure aholkuak hartuta, bagoaz gu, Ziara 1, 2, 3, Benidorrera, agur!